heldu die San Pedroak. Aurtengoan, Luis Eteiza Herri Eskolako tximeleta gelako ikasle dien. Imama, Peio eta Manajilek emango diote jaiei hasiera. Egunez egun aldarrikatzen eta guztion artean lortzen ari garen bezala, jarrai ezagun guztiona eta guztiontzat izango den Eskoriatzat herria sortzen. Jarrai ezagun guztiok jai libre, aske eta errespetutsu batzuez gozatzen. Eskoriatzako plaza jendez lepo jaixak hasita zemuz hasiera hau. Ondo emozionantia, beti emozionetan dago jaixen hasiera honek eta pozik, gogotsu datorrenerako. Datorrena, zer da datorrena, zaurri ikuspen jaixetarako? Larreiko dator, egitza esan, lau egun datoz aurretik, gauza pioa dauz, eta hori, gogotsu gauz. Txapela buruen zapixak ekipauta jaixetako ekipazio ofiziala dau. Bai, hombre, hau egunero, zapixa egunero, txapela gaur, baina zapixa egunero. San Juanak pasabiera eta San Pedroa ja askoz bego geixaukin hartu du. Gogo geixaukin, zaurri ikuspen jaietarako, ze asmo daukotzue, nondik ibiliko zarie? Bueno, txosnetatik batez beta, eguraldixak laguntzen duzkun. Kusi zenba jente dauen, oso ondo dau, ez? Giro politxa dau, ez da? Bai. Zu igoko zitzen ara gora? Ni hola, ni jarritxa bakarrik. Bai, hasi dieta, bueno. A ber, zela bukatzen dien. Bueno, hasi besteik ez, ze asmo gaurko? Egon bidan denporia egon, heldu bidan ordurako heldu, eta hola egun danak. Festa giru, eta posa, ez dugu galdu bider, hori ez. Eta ze ekintza holan bereziki ez duzu galdu? Kuadrillen jolasak, hombre, hori beti. Pues ha sido un recibimiento estupendo, nos habéis recibido con muchísimas ganas, todo el mundo nos está aplaudiendo muchísimo y esto es encantador.
Sánchez, danborrak sonian, ze moduz hasi duzu danborra da? Oso pozik. Lehenengoko eguna jaixa gainera, osea que super a gusto. Oso ondo. Ikusten zaue, danborrakin ensaio asko egin duzu gaurko egunerako? Bila, hilabete guztia dara mago jota fuego. Geratu barik, egunero. Egunero. Eta gaur emaitza hori ikusiko da Eskoitzarrek. Momentu suposatzen dugu baiet, igerriko dala, A ber, zelan joten duzuen. Bueno, hementxe gauz, zuen konpainiako zuzendarixakin. Bueno, zuzendarixetako batekin. Oso luzia esari eta zenbat zuzendari hauz? 6, aurten 6 zuzendari, 207 pertsona, osea que superpozik. Danborra da erditxa baino gehiago hartzen duzue? Bai, nik uste dut sekula baino gehiago garela eta uste dut danborra dia beste garela gure bataio jauzeko oso pozik. Pozik eta ikusten zautzuk ez daukatzula normalien erabiltzen dan zuzentzeko makila, zer daukotzu gainean? Ez, guk beti eruen izen dugu sardia eta urten bebai, sardiak enurten dauko kriston pixua, baina, bixarra agujetak, baina, ingo. Bixarra agujetak eta bestelako kontua, bai, egongo die. Bueno, hori ikusiko, segun gabazelan doien, baina, seguramente baiet. Bueno, hemetxe gauz, danborraan. Ze moduz doia? Con fallos técnicos. Fallos técnicos. Eta hori? Bueno, esto funcionetan altabozak. Eta zuek ze zabitzen joten orduen? Hombre, al oído. Imagina huitzen dozu soinua. Esto funcionetan hori aurrekalekuak, atzekuak bai. Ordan zuen zabitza purtsoa galduta. Pues bai. Eta nala ondo ikusten zabet, ondo pasetan gutxienez. Hombre, hori, primeran. Hori importantiena. Eta hori ondo pasau. Esan doztie, kriston irrintzixa botatzen dituzula. Ai, bai. Botako zu? Ja que ez dan entzuten musikia, zuz errimiko? Bueno, vale. Venga, albita iru. Bueno, hementxe gauz neska kuadria batekin, tanborra da, neurixa zida, ez dakite nun gauzen gu, nun gauz, nola goia? Oin, skateparkera heltzen. Hau da, Eskoitzan beste puntara. Bai, holaxe. Da hemen ja desmadria nagusi, filak ez dakitzu zerdien bez, honek poteu emuten dau. A ber, oin ez dau gentia, baina gero plazan jarriko gare pilak.
gure artera dator, bidea argituz. Izan zena gure artera ekarriz. Egunak bere egin du gaurkoan ere gaua, eta festa usaina dario. Usaintzen alduzue? Gizaki garenetik, naturarekin bat egin da bizi izan gara. Amalurraren esanetara, alde batetik bestera mugituz. Amalurraren gara, susurlaka hurbilduz, berau ezagutuz, lurra ikasiz. Horregatik, mendez mende, munduko 11 txokotan, urteko egunik luzeena, eguzki amandreari eskaintzen diogu. Udaburu gauez, udari ongi etorria ematen diogu. Uzta honari, deiadar egin, eta izan ginena eta garena ospatu. Izan zirelako gara sorgin. Garelako izango dira sorgin. Sorgina, sortzailea. Sorgina, bizi sortzailea. Sorgina, jakituriaz betea, edertasunez jozia. Baga, biga, biga. Laga, boga, sega. Arma, tiro, pum. Baina gentil ohitura komen, esan zuten amen, eta pasina, badena, laino beltz artean eskutatzen saiatu ziren. Ankerkeriaz, historiaren alderik makurrenera kondenatuak izan ziren. Izan ginen, inkisizioaren protagonista bihurtu gintuzten. Erdiaroaz geroztik, salatu, torturatu, erre, hil. Iki milikiliklik, baina izena duen oro bada, eta sormenez, irudimenez, indarrez diogu, sasi guztien gainetik eta laino guztien azpitik. Sorgina gara, ipuinetan gaiztoz mozorrotu nahi izan gaituzte, gure edertasuna eskutatu, izan ginena ahaztu, baina berriro diogu, sorgina gara, sustraietatik amalurraz bategin nahirik, gizarteko ankerkeriei aurre eginez, tratu honei eutsiz. Eta zuaren berotasunarekin indartzen gara. Beraz, gogoan izan, iluntasunetik imutzen da argia.
Bueno, hemen txegauz protagonistetako batekin, zein da gaurkoan zure lana? Elmioz banderi eta hori. Ikusten zaut, hemen jendia zuri begira, banderia astintzen alde batera eta bestera, ezta? Bai. Eta hauen zaila huitzen da, tamorrak badakigu baetzen zaiatzen dira, baina askotan ez gara konturatzen, olako kontua bentzai otu behar dela, ezta? Bai. Zer moduz da damorra da? Ondo. Ondo, ez zabitze ditzen, konta bapurtxo bat. Tamorra jo. Tamorra jotzen zabitze ikusten dut, eder, polit, goiti beraino konjuntauta. Bai. Prestaketa ondixa da honen atzetik? Bai. Zenba denbora zoi esen zaietan? Ez dakit. Zen egisa, Baina asko bai. Asko gaur ondo joteko. Bai. Ni naiz Donostikoa, no? Eta ja hau dakit esakena, hau bastante lasai. Gaur da lehenengoko aldia parte hartzen? Ez, aurrek urtean ere bai, hemen daukat. Hemen zoiaz, pilatzen urtero parte hartzen dozunak. Bai. Eta zure papela da, zure taldia zuzentzia, ezta? Bai. Ez hau gotze zuekor? Ogisa eta karameluak. Eta zein da zuen funtzeinua eta morra dan? Jentia jemutia. Ogisa? Eta karameluak. Jendia goziekin dagoala? Egongo da, igual. Bueno, hementxe aurren danborradan, aurra gobernatzeko intentzinoz edo, ze moduz doia? Bueno, eguna zoragarri urten da, eta ondo, hilabete saietan ibili hostien, gaur da disfrutetako eguna, así que ondo. Urtero itxen da kuadrilla egunako jolasak, orduan aurreko urtien ja patzo guzabena finikitu orduen jarraitzeko esan da. Epetikuaz, naizinoaz, bukartu dugu urtien batxaldia. Bueno, urtero itxen da moduen antolatzen die X jolas eta kuadrilla bakoitzeko goten da kapitain bat, itxen die joku batzuk, eta gero goten da proba final bat, eta abertzenek egiten dauen aurten eskoitzako banderia. Ordan, zuek antolatuta, suposatzen dut zuek ez da zuela aurten jolastuko? Aurten ez, hori txarrez ez dugu jolastuko, baina, disfrutako baitz antolatzen eta bestia ikusen ridikulu etxen ez da. Zelburukin antolatu duzu, jaixa? Azkenien dalako zoze urtero ondo pasetan dana, batzotan kosta bitxen da norbaitxek itxia, eta norbaitxek hartu bizauen aurten testigua, eta guk ere ondo galtzeko hau tradizioa. Txurgirruzki, ULR, Zarramarra, Txagurrua eta Matrana. Zero!
Juan. Venga. Azpiko komunetan aldekoa geratzen. Gaz kuadrien arteko jolasean, eta hementxen hau lehiakide batzukin. Zer moduz doiaz? Ondo, gustora, eguna klaboakin esnatu ere, baina, bueno, bueltia muten gabitz. Jaietan ja egun batzukin da, neki egartzen da? Bai, baina, bueno, ondi hone injarra bauko, apuru bat. Lehenengo aldia da parte hartzen duzuela koko hauetan. Ja, goiez, lau urteo. Bai, aztu birabazi inoiz, osake. Egitenetik ez gara geratu, urtero hartzen du parte. Eta zera bitzitzen atzien, ba? Zein da probia? Gauzia irutia burri txikoz, eta bekua munbitza goitzen dauenai, eraten. Eran inbideu. Zuek egin dozue, eta ikusi dago eta apurtxo bat gaizkitxo, Ondo ibili gara. Garbi, lurra garbi. Oso ondo, oso animauta, eta pozik. Guztin zauet, goiti bera guztita zauzien. Zerbezia merezi da, basik, ja igual da, ja. Zer da jokoan inbizena? Jun, aburritxiko jun, edan eta gero buelta korrika berriro be. Eta jaietako, zemagarren eguna da, hirugarren eguna, laugarren egunean? Hirugarrena. Hirugarren egunean zelan sartzen da, tragua holan, derrepentian? Bueno, ja segido dana. Sartzen da, oso erraz. Ja segido, bai. Ja, jaixak amaitu arte. Bai. Bueno. Zer asmokin etorri zare jokuetara, irabaztia da asmoa? Disfrutetia, irabazin bio. Irabazingo zue? Bai. Zera, lehenko aldia parte hartzen duzuela? Ez, lehenko urtean me bai. Eta, ze modu zeratu zitzien? Txarto, oso txarto. Orduan, aurten etorri zari aurreko urteko marka hobetzera. Bai. Agar lortzen duzuen, eskerrik asko. Eskerrik asko.
Hartu baso batzuk eurez beteta eta aldarpatik bota eta gero botia bat bete eurez. Ya zelan fantza. Bueno, nik ez dut inon diokan, nik ez dut betan así que ondo, seguramente. Ordan esperuan, zuk indozu ya, zelan fanda? Bueno, bastante ondo, itxura hona euki dago. Ez dozu hostixa larreirik aurtu. Bai, hartu pare bat jauzinaz. Baina bete dituzu basoa. Bai, dana beteta. Orokorrean zelan doiaz juak? Ondo, gustora. Esperantza bada huira bazteko? Gutxi, egitxe esan oso gutxi. Zabit, nahiko atzotik. Bai. Ea, hori izango da jaixak ondo doia esanan seinale. Hori da. Hau da ondo pasetako, gero irabazten da gabien, ez hemen. Superrondo. Esan doztazue, aurretik kamaraz kanpo, kamiseta gure dituzuela erakutsi. Ze prestatu zuen, espreski gaurko? Bai, justo gaur. Ze jarten dau? Ba, gure izena atzian, eta gero, bai, numerua eta VLR. Sekretua, bueno, kurrau dituzue kamisetak pila bat, landu duzue lookina gaurko egunerako, baina honek eukidau eragini jokuetan edo gaizki zabit? Gaizki, apur bat gaizki jo 5 puntu edo lan, Zoia ze 5 puntu? Bai. Galtzen azkena? Bai. Fijo. Azkenak die lelenak beti, ez? Claro, ez, perspektiba aldatu, atzetik hasita lehen. Gara irabazleak. Zuek irabazleak seguro ni juergan. Bai. Ze moduz doiez jaia? Jaia kondo? Bai, oso ondo. Ja, neki egartzen da jokuetarako? Ez, a tope, gaz, Gaz superrondo, power, bien de bien. Gure lehenengo urtia parte hartzen, eta bueno, ez da gaizki. Lagun batek istripu euki dau. Ze pasau jako? Hasi da, hemendiko odolatera jako eta holan, eta fan da ontxe, ospitxalera. Ze jauzi da aldapan? Itu, kriston ostizia. Baina animo gure kolegon iraitzeik, eukidau istripu, baina bueno, espero gondo egotia, Hori da, San Pedroetan disfrutetan apurtxoa, eta, bueno, juerga pura bota bihou. Zan duztazue zariela hemengo zerixuena zuek. Egixa da? Bai. Zerixo gaz, ez gabitu rometan. Ondo pasau. Zerixo, baina ondo pasau. Hori da, beti. Eta aurkitzen bozue matrakaz, esan deitzeko. Bai, askeri ere inomezek ez bada gure bat ematekin bidau, da, nitro gauja, kasu honetan, da, hurrengo urte beste bati. Komentatzen ibili gara, jokoa zerixo hartu daun igual talde bakarra izan zariela. Hombre, igual izango da gure azkenengo urtia, lehengo urtien erditongo, eta urten, dejar el piston harto, lehen. Zara korrika baina distantziakin, urrengoei. Aldauna haindot, eta jazta. Zelan izaten da, faten puntua pilatzen jokuetan ziar? Bai, hori da, faten gare jokuak itzen, puntuak eta lortzen, eta gero ja, segun puntua zinua, lehen urteote zara errekian, eta gero ja errekian ez da nahi ikusten, bai. Orduan, trampa purtxo batekin behi ingo zeukien. Azkerien sarrena gare eta estrategia. Horren, esperientzia gatik irabazioz. Hori da, esperientzia eta jazta. Eskerrik asko eta ondo pasau. Eskerrik asko.
Gaur Euskal Jai eguna ospatzen ari dira eta horren tradizio euskal kulturaren parte diren euskal dantzak hemen atzean ikusten duzuen taloa, sagardoa ere izango dira, horiek guztiak izango dira Eskoriatzan eta horren berri jasoko duzue ondorengo minutuotan. Bueno, eta hemen gaurkoan Taluabe protagonista da Euskal Jai egunian, eta hemen txegauz Lorekin bera da prozesuan, Talua egiteko prozesu honetan lehenengo pausua egiten da bilena. Lore, kontaidazu gaurkoan, zenbat harto irin kilo ekarri duzu Eskoriatzara? 25 uste, 25, nik uste 25 diela. Eta dana saltzen duzue? Bueno, hementxe gabila azkeneko ondarrakin hementxe, nik uste salduko dela dena. Jendea berandutxego hasi da, etorten, da, bueno, ondo doi, ondo doi. A ber, hemen daku artoirina ikusi irakutsi daigun, Lore, artoirina sakabanaketan dozu, hor dakotzuna da? Gatza. Gatza? Gatza purtsua gota. Eta hurringo pausua izango litzake? Eta gero dauket? Ontsen ikusiko dugu, hemen landa bitz, izan be hori, hilaratxua bada, oinura, ez da? Bai. Eta buelta pegau ez da isen, ze testura hartu bia dau artoirin honek? Beitu, masa honen tamainu hola, esku ez hartu eta zehatzeko moduen. Hemen badakotzu orduan lan apurtxo bat, ez da apur bat berriz testura hori hartu arte? Bai. Beitu, adibidez, honek dauke, hori, ja horrekin, ja tamainu hartu gutxi gora bera, eskuekin gutxi gora bera, nola, gero lantzeko modun egoteko, oso ziku eta oso zabari, bueno, hor ze David.
Beitu, hemen ikusten du gainera, pelotatxo egiten dituztela, eta joango gara urringo pausua ikustera, izan be, pelotatxo horrein ostian, talua jo, hemen entzuten ditugu, usaina hemen elegantia dau, bota plantxara, eta hori zeure ganan ator. Kontaidazu, izan be, urtero, Ferixako jaixak azizienetik, zeuek taldetxo hau biltzai hemen, ez da? Taldetxo hau gare, baina geixau gureko hauen taldien egoti, hori egize da, bolondorezek bila gabitzela. Garbi geratu bidala hori. Izan bezta lan makala izaten, ez da? Goiz danien ziar hemen oten da zerrina. Bai, eta San Pedroetan eta Txorrotx kulturagunien danien, bazkenien izeten da, urun sako bat edo lan iten da. Baina Ferixe egunien danien, horria izeten da, a tope, rebentetako moduko egune izeten da, baina bai, gureko gauen zatik, geube adinez gora goiez, eta ez da gaztiek ez egotie, zatik gazte gainontzeko geixau, jentie badau eskoriatzen, ez da gaztien bierra, da jentie bierra, ez da... Orduan dei hori, ez da herrikerrei bebai animatu daikezen? Gaztien haukie bere esparrue bebai lan eiteko eta hain daue. Baina hemen jente geixau eukitie ondo etorriko zan, bai. Izan be, talua jatia, zagardago eratia, eta jaigiruen egotia da nori guztaik esaku, ez da? Baina hori pasau deixen, hau dago aurretik. Hori da, baina hemen be, jaigiru egoten da, osea, ondo pasetan dugula. Zegoepe giro ederrian orduan, ez da? Hori da. Marijo, labur, hemen plantxan zauz, buelta eta buelta zeure gaurko lana, ez da? Bai, hori da nire lana. Hemen berotasunien gainera, ez dakit, eskertzen den gaurko egunakin ze horre eurixa inozko goizian, oin aterrixa mardau? Bai, gainera gaur freskatu indu asko, eta gaur oso ondo, izerdik izatatara. Bero egunetan baino, igual zeuen dako hemen plantxa onduen egon bizaien dako? Asko zobeto, bai. Eta zeuen dako, egun hau ze izaten da, ze? Berezia izaten dela pentsaiken dut? Bai, egun osoa da berezia, Euskal Jai bat, beste giro bat egoten da, bazkaria eta guztita. Eta ez dakit, antolakuntza lanak urtero bakoitzak lan berak eugiten zuen, egunian manaketan ditu zuen, aurretik egiten duzuen bileraren bat, edola? Ez, guk ez. Gu ezkenean gatoz hemengo lana itxera, eta ja badaki gutxi gora bera bakotxaze lana dauken, ordu... Udaletzeko langileek ipiniten daueia plantxak eta hori, eta gero geuk antolatu iten gare, urunekin, eta ja masie eta bertako lanak egiten, baina ja topetan doia montauta. Primeran, eskerrik asko, lanian jarraitu eta disfrutau jaixen azkenen egunakin zeuepe, eskerrik asko! Zuek ere, berdin. Eta Sagardaua da gaurko eguneko beste protagonistetako bat, eta aurten Sagardau hori emutia arduratzen da bien elkartia, jubilauen elkartia da, eta bertako presidente Arantxa Iregikin gauz. Arantxa, aurten zelatan hartu duzu zeuek errelebua, zerbitzu hau eskaintzeko, Sagardaua eskaintzeko zerbitzu hau? Udaletxeat eskatuzkun, bi pertsona topatu gaikien, eta orduen gure artien ingauen berba, justo bi hauzen irekin, euroi proposamen egin utzien, eta baietz. Eta hola, nazi gara. Eta, ze mozkoa da biltzaten esperientzia, gaurko eguna, egun politia Euskal Jai eguna hemen eskoriatzen? Nik ezautzen hauen jaixaz, etxit eskoriatzako naz, baina oso ondo, eta jente asko, eta giro ona, oso giro ona. Guk ere baso hartuko dugu Amaia, bestela hemen herritar hauek aurre hartzen digute, eta guri ere botako digute. Baina, nola egin behar da? 1, 2, 3, txotx! Oso ondo, Amaia, ingo dugu guk ere topa. 1, 2, 3, gora San Pedroa! Gora, ondo segi! Bat, 2, 3. Gora eskoitzako San Pedroak! Nitekin farrando ana, tadrama jasan izkidana, pamizpana, zuentzako txalopana. Eguraldia dela eta kiroldegira leku aldatuta eskoriatarrak maiaren bueltan elkartu dira. Jaietako azkenengo egunari aurre egiteko, tripak ondo bete lagun artean, giro asko zatuz. Jaixetako azkenengo egunean herri Baskarian, ze moduz? Ondo, azken eguna ondo aprobetxetan, apura kostata, baina ondo. Kostata, nekatuta? Bastante, ja azkena. Azkenengo eguna, suposatzen eta azkenengo juerga, oin baina indarrak hartzen. Bai, bieko ez, azken egunerako indarra apurra biedaz, azken 3 eguna gogortxuak izan die, baina, remontauko.
Remontoko zue, esan beharra da hau, atzo, gazte jokotan, gazte pila bat ikusi genitzula, eta gaur ez dauzela horren beste bazkaixa. Gaur ez gaur danak kao, egonko di. Urtengo di altzalderako, seguro. Baina zuek hemen goixean goixetik eguarditik, aiu emute. Danien. Super ondo gabitz pasetan hemen, oin bazkaltzen hasi garela, kroketa batzu, super gozua, eta oso pozik. Azkenengo eguna eta ja nekia egerten da edo? Bai, jagaz oso kantauta. Eta, ze plan atzalderako? Oin jarra batu, bazkaixa jan, eta gero? Gero hau, fiesta de la espuma eta gero kontzertuak eradaz. Eta zuek ez duzue galduko kontzertua? Hombre, nu hor dana, en primera fila. Azkenengo egunera arte kaiu emute. Claro. Hemen esan dozku herri bazkaira etorteko, jarritxa gutxi, zuek hemen kupelan onduan. Bai, gure leku preferiduena da, Jaixetako azkenengo egunean, ze balorazio, jaixen inguruan? Posik, kantzaute. Nekatuta, baina goixean goixetik kalien, eta ontxe bazkaira etorri zarien. Bai, oin kupela zaintzen gabe, zaitzolta bixok. Ze asmo gaur atzalderako eta zelan amaituko dituzue jaixak? Gogo askokin, atitudiakin, ze bestela ez dauko zere inek, ahotsa entzuten dozu esako dauketen. Hementxe, eskoitzako azkenengo egunean herri bazkaixan herriko igual saltzerienakin. Ze moduz jaixak? Oso ondo fandie jaixak. Zure ahotzak hori esaten da. Jaixetan fanda. Jaixetan fanda ahotza. Eta gaur hemen azkenengo eguna eta bazkarixan. Hori da, bai. Ditzuko ikusi gazte asko bazkaixan, Ja, hori ibili gare lehen komentetan, ditzuko ikusi gupesta. Atzo ibili zinen. Atzo gabien galduko zienta. Atzo ibili zinen dinamizetan jolasak, angua eta hemengua, gazte pila bat, eta gaur nun geratu dira gazte guzti horre. Atzoko egunien. Atzoko egunien. Zeu badauko zoiturarik bazkari honetara azkenengo egunean etorteko, edo lehenengo galdixa. Ez, betidanik, bai. De hecho, txikitatik torri gare. Bai hon releboia lagunekin. Aurretik gurasoekin, eta bela. Hori da. Bueno, Mini, ze modu San Pedroak azkeneko egun naia? Bueno, ondo doi ez. Burua lesionauta, baina ondo doi. Eta zela hori ba? Zela lesionau zare? Enguen zezenak ez duzta errapa, baina ni bakarri sartu jaten hankia gaur leku baten eta belauna klak. Bai, baina bueno, hemen ikuste ezaut, ez da eskusa bat izen ez? Jarraitzen dugu? Para, aquí seguimos. Zobe dotore goiti bera jantzita. Hombre, gaur latoketan da, ez? Dano, dotore hemen. Oitxuria daukotze bazkaira etorteko? Bai, albada bai, beti. Eta jasteko bai? Bai, gu bai. Zelan fandie jaixak? Ondo fandie, ondo. Fuerte Samar. Fuerte Samar? Intenso, ez da? Intenso. Intenso, eta ontxe, deskantzau biherrien? Bueno, bixor lanera, motel. Osea, que deskantzau, hemen aldana bakarrik. Orduan gaur, fuer galarre izto zegotako edo bai? Bai, ni bizar jai eskatute dauket. Datorren urterako, eskatu... Zu bai jakin, Urrengo urterako apuntaukot. Hementxe, herri bazkaixan topatu ditugu eskoitzako bizorgin handixenak. Ze moduz, segando zuen? Patatak, oiaskua, kroketak eta pate. Eta geroko izoskixa, helaua. Nire ez dozu izoskiri jan? Ez, nire ez duzko ekarri. Eta ze moduz fandie jaixak? Ondo, gustora. Gustora bilizari ez zauzen ekatuta? Ez, ke ba. Ez, da atzalean zein gozue ba. Ontxe, tripa bete dituzue, injarrak hartuta, gero zer? Barraketan ibili. Asko bilizari barraketan jaixetan? Larrei. Larrei? Larrei. Zen bat bider? Asko. Pila bat? Bai. Aztuin jatzu zen bat bider fanzarien ez? Bai. Eta gero entera unaz, kontzertua beba dauzela, dantzen gozue? Bai.